Jagoten programako informazio pilulakaz jarraitzen dugu. Pandemia garaian isolamendua eta bakardadea zelan saihestu aztertuko dugu gaur. Hona hemen, egin gura deutsuguzan gomendio nagusiak. Egoera hori erabili barria dan zehozer ikasteko, eta aurreko pertsona bat gonbidau ikaskuntza honetan lagundu zaizan. Zure bikotekidea, seme alabak edo lagunak izan. Zure urreko zirkuluagaz kontaktu fizikorik eukiezin badozu, ahalegun zaitez aregaz komuniketan, telefono deien, interneten eta online topaketen bidez. Horrek, kontaktua ez galtzen eta larrialdi egoera oneri hobeto aurre egiten lagunduko deutsu. Maskotek bakardadeari aurre egiten be lagundu ahal deutsue. Haren konpainiak kontaktu fizikoa eta komunikazioa sustatzen dauz eta. Bos hau! Zati batean ez entzun albistegirik, eta berba egin zure konfiantzazko pertsonakaz zure kezken eta sentimentuen ganean. Bat egin zure antzeko gustuak daukiezan pertsona taldeakaz. Telesailak edo filmak lagunakaz partekatu daikezuz, eta urakaz batera ikusi daikezuz, agertoki desberdinetan egon arren. Holan, telesailok edota filmok komentau ahal izango dozuez. Egin gustuko dozun jarduera fizikoren bat, ze probauta dago kirolagiteak endorfinak askatzen dauzela, eta horrek ongizate eta zorion egoera sortzen dau. Jagotenekook mungian astero egiten doguzan ibilaldi terapeutikoetan parte hartzera gonbidetan zaitugu. Laster arte!